Kaixo politak, zer moduz? Bueno, bideo hontan azalduko dizuegu laugarren mailako tutorek zer eta nola egingo dugun hemendik aurrera harremanetan jartzeko eta zuei bidaltzen dizuegun lana egin ahal izateko. Lehendabizi sartu zuen navegatzailean. Nik Google Chrome erabiliko dut. Hemen zaudetela, saioa hasi beharko duzue. Nik hasia daukat. Beraz, zuei agertuko litzaizueken moduan, sartuko naiz. Hemen baldin bazaudete, sar zaitezkete Gmailen. Hemen ere agertuko zaizue iniciar sesión. Hau agertuko ez balitz, idatz ezazue Gmail zuzenean korreoan eta seguraski agertuko zaizue. Bai, hemen klik eginez, zuen kontua idaztea eskatuko dizue. Horrelako zerbait agertuko da. Oroitu zuen izenaren ondoren @educacion.navarra.es idatzi behar duzuela. Hau, idatzi ondoren, siguiente klikatu. Gero, zuen pasaitza idatzi, nik idatzita daukat. Ez badakizue ongi idatzi duzuen ala ez, emaiozue klik begitxoari eta horrela idatzi duzuena ikusiko duzue. Gero, siguienten klik egin eta zuen korreoa irekiko da. Hemen zaudetela, puntutxo hauetan klik egin behar duzue. Hemen ikasgelan sartu behar zarete. Ikasgelak edo Classroomek badu logo txiki hau. Arbela itxura duena. Klik egin horren gainean eta horrelako zerbait irekiko zaizue. Gela hau, Classroom da. Eta hemen ikasgela desberdinak dituzue. Euskara, gizarte, gazte. Kasu honetan agertzen zaidan hontan ikusten duzue sartu jartzen duela. Bertan klik egiten baduzue, gela horren parte izango zarete. Ni bertan sartuko naiz. Gela hontan ni ikaslea naiz eta Maite irakaslea. Beraz, sar zaitezte bertan eta begiratu zer argitaratu dugun irakasleok. Alde batetik, hemen baduzu aukera zerbait idazteko eta zuen lankideekin partekatzeko. Begira, adibidez Maitek agurtu egin gaitu. Hemen agertuko dira egun bakoitzean irakasleok argitaratzen ditugun eginkizunak. Ikasgelako lanean ere izango dituzue. Comprensión lectora instrucciones, hemen klik eginez, gaurko lana ikusi ahal izango duzue. Kaixo ikasle, gaur atxikituta dagoen testua arretaz irakurri behar duzu eta saia zaitez galdetegia betetzen. Ikusten duzuenez, hemen klik eginez gero agertuko zaigu testua. Gutxienez 2 aldiz irakurri behar duzue. Eta komeni da, eskura izatea zerbait begiratu nahi baduzue. Hemen itxi klikatuz gezitxo hontan, atera ahal izango zarete. Hau ez bazaizue agertzen, oroitu arratoia mugituz goiko aldean barra beltzean agertuko zaizuela. Testua irakurri ondoren kuestionarion sartu behar zarete. Hau da, gelan egiten ditugun galdetegien oso antzekoa, baina online. Horrela guk irakasleok gure etxetik zuzendu dezakegu zuek erantzun duzutena. Begira, ikusten duzu hemen derrigorrezkoa gorriz jartzen duela, izartxo gorria duten galdera guztiak derrigorrez erantzun behar dituzue. Baten bat ez badakizue, adibidez, idaztekoak idatzi ez dakit. Eta horrela, bidali ahal izango duzue. Nik orain beteko dut irakurri gabe, eta horrela ikusiko duzue zer gertatzen den bidaltzerakoan. Bakar bat libre uzten badut, ez dit bidaltzen utziko. Galdera derrigorrezkoa delako. Zerbait erantzun behar dut. Bidalin klik egin eta horrela guri iritsiko zaigu. Puntuazioa ikus dezakezue. Baina kontutan izan, idaztekoak diren galderetan, aukera asko posible direla eta orduan ez direla zuzenduta agertuko. Baina test modukoak bai.
Bete ondoren itxi dezakezue eta guri agertuko zaigu, beraz ez duzue beste ezer egin behar. Hemen zaudetela, atalontatik ateratzeko, begira, hemen 3 marratxo agertzen dira, ikusten duzue. Bertan klik egin eta ikasgela guztiak agertuko zaizkizue. Nahi baduzue, atera ikasgelak izango litzateke eskolako ikasgela guztiak dauden atala. Eta hemen ikasgela guztiak ikusi ahal izango dituzue. Gogoratu, egunero goizeko 8etan argitaratuko da egun hortan egin beharreko lana. Ez da beharrezkoa 8etan sartzea, 9etan, 10etan edo nahi duzuen orduan sar zaitezkete. Baina kontutan eduki, hemen agertuko dela ikasgai bakoitzean zein ordutan bukatzen den ariketa hori egiteko data. Normalean, egunean bidaltzen dugun etxerako lana, egun hortan bertan egin behar da gaueko 12 baino lehen. Beraz, ez utzi azken momenturako, komenigarriena da goizez egitea. Ahal baldin baduzue gutxienez. Gainera, oroitu lan hau zuen lana dela, ez gurasoena. Beraz, zuek egin behar duzue. Horrelako ariketak gizarten, gazten eta euskeran bidaliko dizkizuegu. Hau da, zuek zerbait ordenagailuan idatzi edo erantzun beharrekoak. Matematikan berriz, liburuko ariketak bidaliko dizkizuegu, gelan egiten dugun bezala. Ikasgelako lanean, liburuko ariketak atalean klik egin beharko dugu. Adibidez, hau da, beste egun batean egin beharreko lana. Zehazki bihar. Hemen agertzen da egin behar dena eta bideo batzuk ikusi beharko dituzue. Gainean klik eginez, ireki eta ikusiko dituzue. Oso erraza da, ziur naiz, ez duzuela honekin arazorik ze normalean zuetako asko YouTubeen ibiltzen zarete. Ariketak kuadernoan egin behar dituzue. Eta gero zuen aitatxok, amatxok edo zaintzen zaituzten pertsonek zuzenduko dizkizuete. Arazorik baldin baduzue, lasai bidali guzue mezutxo bat eta lehen bailen erantzungo dizuegu. Eskerrik asko eta musu handi bat.